Irun eta Hondarribia dira, baina zuztarrean funtsean daudenak gai aldagai unibertsalak dira. Euskal Herriko beste edozein herritan dauden aldagaiak dira. Hor batzean, festak ulertzeko modu jakin badago, festen atzean daude beste balio asko daude, eta generoaren aldagaia dago goitik bera eta ezkerretik eskuinera. Bakume batzuk, esaten dutenean, guk espazioa irabazi nahi dugu, orain arte bukatua izan zaigu horretan, eta espazio horrek simbolikoari ukitzen dionean, hortxe, Pandoraren gutxi irikitzen dela esan daiteke. Eta inguruan zen hori hainbat testigantzak agerian usten dute. Zuztarrak aipatu ditut, normalde zuztarren atan hori nire hartzen dut, eta jaiaren zergaitiarekin hasi naiz, zergaiti gertatu da ulertzen saiatu gara, eta hortan arraztu dugu lau galderatan. Lau galderaren inguruan aritu bera ulertarazteko edo alegin egiteko ulertzeko zergaitik izan duen gordintasun hori gatazka horrek. Noiz ulertu behar da, orain dela 22 urteko gizartera joan behar dugu, 80ko hamarkadara joan behar dugu, eta orduan sortzen da algarria. Ez dira urte erraxak, eta gatazka politikoak baldintzatzen du eta zedarritzen du guztia, eta horrek eragina dauka gero gertatuko den guztiak. Nork egiten du? Irun eta Hondarribian hegemoniatik aparte dauden sektoreetatik dator Hondarribian. Mugimendu feministatik dator, mugimendu antimilitaristatik dator, ezkerra abertzaletik dator. Horrek ere eragina izango du gatazka guztian zehar, eta oraindik ere horren itzala nabarmena da. Zer eskatzen dute? Nire esan dudara, eremu simboliko hori betetzea, eremu simboliko horretan nor izatea eskatzen dute emakumeek, betzaio hori markatzen, gaur horretik. Eta nola eskatzen dute? Posizioa hitza horretik ere Irun eta Hondarribian asko entzuten da. Eskatu egiten dute aurrera. Eta hori inguruan ondo reflejatu dugu. Eskatu egiten dute aurrera, eta eskatu eta hainbat ez jasotzen dituztenean, plaza beste modu batean hartzen saiatzen dira. Eta horren arrastoa ere oraindik agerikoa da. Eta nolabait ere amaierarik ez duen bukle baten hasiera izan da guztia. Hasiera, ikustu ere ageriak eratu dena oraintxe bertan, ez? Liburua argitaratu eta historia honek beste kapitulo batzuk izan ditu oraintxe bertan, oraintxe 3 hilabete ikusi dituguna Hondarribiko alardean. Orduan, galdera horien inguruan arraztutako lana da, kalean asko ibili eta gero egindako lana da, ez behar adina seguraski, beti da gutxi, beti gozen geratzen da kazetaria, gehiago jakitearena, ñabardura gehiago izatearena, baina hori xena, modu bazaleko batak kontatuta, zer da liburu hau, eta maiteak eratxeko ditu, beste atal batzutan, beste daude, beste ñabardura batzuk. Bai, eskerrik asko etortzeagatik. Liburua saiatu gara gilbotar batentzat interesgarria izango litzateke ere zerbait egitea, ez? Zeren askotan Irun eta Hondarribiko alardeen inguruko gatazkak ematen du geografikoki ere kokatua dagoela, interesa Irun eta Hondarribi inguruan, eta pixka bat geografikoki urrunagotik gatozen hori nahiko arrotza egiten zaigu. Orduan horregatik Arantxak aipatu duen bezala aitortza eta memoria ariketa hori kontatu nahi izan dugu gatazka zertan izaten lehen unetik, ez? 1980ko urteetatik nola hasi zen eskaera eta zein bilakaera izan zuen kaleetan eta eman nahi izan dut gainera testigantzak Arantxak esan zuen ez. Eta atzera begira ere bai, egin nahi izan dugu azterketa esan dezagun antropologiko soziologiko bat, ez? Sustraietara jotzea, Arantxak aipatu denez, baina horretaz gaina, gatazka hau da oso gatazka interesgarria, eta guk hori eskatea ere liburu bat idatzi dugu, baina egiaz oso gatazka interesgarria da agrikultura asko dauzkalako, eta badauzka agrikulturak adibidez auzitegietan ere bai, ez? Eta gainera, alardeetan emakumeen parte hartzearen aurka daudenek askotan aipatzen dute, ez? Auzitegiek guri eman zuten arrazoiak esan zuten gure alardea, alegia gizonen alardea, ez dela diskriminatzailea. Hori hala da, 2002an auzitegi nagusiak eman zuen Euskal Autonomia
Eta egin nahi izan dugu pixka bat epai horren argudio juridikoak eta aztertu zergaitik eta galdera ere hor dago gaur egun horrelako prozesu, auzi prozesu batean epai berdina izango litzateke. Berdintasun legeari ere erreparatzen diogu. Berdintasun legea propio dauka artikulu bat alardei buruz eta alardeetan pentsatua egindako horri ere kasu egin nahi izan dugu. Eta gero etorri gara pixka bat ibili gara duela 20 urteko eta egungo guren artean agintari politikoei erreparatuta. Zeren hemen ere atal nahiko haserre desente sortzen dituen atal bat da. Gertatu da paradoxa bat, nolabait ere irundik eta ondarritik urrunago komina artean beti dauden erakundeak agertu izan dira alarde parekideen alde, emakunde eta arartekoa hasieratik izan dira emakumeekin, baina aldiz dudalek oraindik ere hurbilenek jarraitzen dute alarde parekideak babestu gabe, desfileak izaten direnean harrera ere ez direte egiten, eta aztertu dugu nolabaiteko kontraesana eta konturatu gara erakundei ez ezik aldete politikoi begirane jarri gara eta konturatu gara barruan ere gatazka ituri dela gai hau, kontraesan asko egiten dizkiela eta batzuek gutxienez ausardia izan dute hori onartzeko gure horrietan. Eta ja, amaieren aldera, azken bi kapituloetan, etorri gara gaur egungo egoerara gehiago, gaur egun hainbeste personen hitzetan izaten den, personen lagotan izaten den hitz bati erreparatu diogu bizikidetzari, joan den irailaren 8-tik, akaso gehiagitan entzuten ari gara bizikidetza hitza eta gutxi egitan berdintasuna, baina egin nahi izan dugu hurbilketa bat egungo egoerara nola dagoen gaur egun bizikidetza nola hitz egiten alden alardeei buruz, herrietan, gizarte eragileetan, elkarteetan eta batez ere eskoletan. Gai hau jorratzen aldea eskoletan, nola jorratzen da, ze oztopo daude, batez ere, spoiler bat egin dizuet, batez ere oztopo egin dugu, zeren gaia jorratu ez da jorratzen. Eta azken atalian, eraikitzaileak izan nahi izan dugunez eta en el fondo oso baikorrak garenez, jarri gara konponbideari. Zeren guk ere azken hilabeteetan eta urteetan eta hainbat jenderekin hitz egiten eta zenbat aldiz ez dugun esan hau ez da sekula konponduko. Askotan Hondarribitik eta Irundik hitz egiten eta hau ez da sekula konponduko. Uste dugu konpondu daitekeela eta eskatzen duela lana. Gure abera puntua atal honetan izan da Gipuzkoako Diputazioa eta aurreko legegintzaldian martxan jarritako prozesua, egin zuten diagnostiko bat egin zuten eta horretaz gain bideo horri bat ere egin zuten, zein izango lirateke konponbiderako urratsak eta zein oztopo dauden urrats horietan aurrera egiteko. Eta hemen ere, spoiler, batez ere oztopoei buruz hitz egingo dugu. Baina, eta ematen du irailaren 8an gertatu zenaren ostean hau esatea oso zaila dela, baina guk jarraitzen dugu nolabait ere baikor izaten ez eta pentsatuz egiaz prozesu bat abiatuz gero azkarantzean konponduko litzatekeela, bakarrik igual akaso gauza batzuk espezifikatu behar direla eta gauza batzuk propio landu behar direla. Azkenean honek izan du ekarpen bat eta izan da nire ustez ariketa politikoa, ariketa polita elkartzea orrialde berdinetan espazio fisiko batean, bestelako espazio fisiko batean elkartzen ez diren pertsona batzuk. Elkarrekin hitz egiten ez dutenak eta komunikazio hori nolabait etenda dago eta uste dut mezu bat ere badagoela hor eta lesio bat gu idazten ari ginen bitartean eta repasatzen ari ginen bitartean badago nolabaiteko dei bat hitz egiteko eta gaiago mugitzen hasteko eta hor egon daitekeelako segurazki konponbiderako lehen pausoak